etorri azte pareara, gai interesgarrienak eta divertigarrienak lantzen dituen saiora. Bakizu zertaz hitz egingo dugu gaur? Bai, abestiak, dantzak, mugitzen jarriko gara hemen. Bai, Euskal Herriko abesti ezagunei buruz hitz egiten egongo gara, eta abesti batzuk 100 urte baina gehiago dituzte. 100 urte? Bai. Wow. Eta beraien historia gondak kontatzen nola sortu zien, Noski bai. nondik datozten. Erritmoarekin divertituko gara. Beraz, hasten gea? Venga, hasi. Venga, hasi gaitezen. Ongi da, lehenengo abestia, Gernikako Arbola. Oh, wow. Zeinek ez du ezagutzen Gernikako Arbola? Jose Maria Iparragirrek, 1853 urtean, intzuen abestia da. Baita ere, historikoan beste abesti bada Agur Jauna. Bai. Sonatzen dizu, Agur Jauna, Agur. Agur. Bi katarra aukait ezin eta abestu zu. Ba, ni abesten ez zuregatik, las. Vale. Bai, baina abesti hau, daude pilat bertxio, dana, hola, orkestaki. Lehenengo aldiz ezakit rock. entzunu, baino Igual goazen, txikitatik ja ez Bai, bai, eski agurrak egiteko oso abesti egokia da. Orduan, Eta bakizu naturarekin erlazionatuta, ze abesti da oso ondo. Hainbeste daude, a ber, utzi pentsatzen. Ikusi mendizaleak. Boa, zete mazoa. Ja. Txikitan mendia juten ginenen, beti abesten genuen. Bai, goratzen naiz. Gaina, abesti hau sortu zen oso modu... Historia kontatuko dugu. Espezialean. Sabinek, menditik zetorren etxea juteko, eta ritmoa bururatu zitzaion, hola, aizan pasukin, Eta guk ibiltzen geunen baita komposatu berko dugu. Ja, mendia jun barko inspirazio gila, Sabin bezala. Bueno, igual mendia ez nahi jun, Ibili barko dugu pixkat. Ez, baina nik uste tite jona dela. Batzutan natura guztezu eta nik uste zuaitzak, landareak, bai, oxigenoa, no? Bakitu zogertau zizaion abesti honei baita. Zer? Lehiaketa batean parte hartu zon, eta ez dioten hartu. Benetan. Eta gero temazo bat inda. Eta urrengo abestia esan behar deuna, Sagarra jo, zonetzizu? Bai. Aldapeko sagarraren adarraren puntan. Bakizu Madonak ez duzola bere jiran? Bai, ikusi nun... Txalakak kokin. Eta ikusi nun erabiltzen zola txalaparta bezala. Ja, rituala bezala, Pixka beldure mateo jartzen mazea. Konturatu nintzenen Madonak abesti hau erabilizola esan nun, baino, benetan. Eni pentsatu nun Madonna Euskal Herriko abesti batekin. Bai. Importantea, gea. Ezakit, nire asko gustatzen zait, baga, biga, iga, bezalako abestik. Bueno, abesti hoi, gu ni sentimendu asko hauke. Konfesatutu darrauket, abesti hori ezagutzutela, guazenengatik. Ja, ni ere. Gogoratzen ez guazen grabatu genunen, Tunel baten grabatu genuen abestia hau. Bai. Eta... Ikimelik. Ez duen ezagutzen, nik ez duen ezagutzen. Egia esan, baino, guazen indagero, grazia asko inziten, eta ja ez burutik ateratzen. Baina zuzenean entzuten dezunen, ni YouTubeen jarri batzutan eta, osea, Ja, asko emozionatzen du. baina bakizu zer emozionatzea gehiago? Zer? Lauteiatu. Lauteiatu. Ezakit lauteiatu esaten dezunen, bueno, lehen hitz egin dugu, netaz? Bai. Lauteiatu imaginatzen gea bestia portada, laukatu teiatu batean. Bai, zakatu beltzak. Eta ilargian goran. Bai ez? Ezakitze ba, ez aizu gertatzen. Klasikoetako bada. Nik uste Bai. abesti hau dela ezagunetarikoa. Euskal Herrian. Ilargikin. Ilargiarekin. Ilargiare oso. Ilargia eta lauteiatu. Urrengo abestia, denak ezagutzen dugu, Lentzero. Olentzero joan zaigu. Baina bi bertsio dauden. Bai. Baita ere dau. Olentzero buru handia. Baina nahi pena ematen dit. Osea, buru handia ditzen dio. Osea, barkatu baino ikatzak hariko izu Baina abesten badezu. entzun, buru handia esan da gero esateko. Entendimentuz jantzia. Bueno. Hau da, buru handia auke, jakinduria handia aukelako. Ja, bueno, ume guztin izenak burun sartzeko, ezta? Hoi da. Etxe jutekoan Zein oparitu portatu da zen. gaizki, Claro, zein- oain ulertzen da. Oso tipikoa baita, txirrimirri eta txiribitonen Pinto. Ege da. Bueno, Gogoratzen zait txikitan juginela Tolosa ikustea txirrimir eta txiribiton. txirribiton ikustea. Hainik akusain beldura maten zituen, Story time kontatu barri zugu. Bai. Txikitan juginen txirrimirri eta txirribiton ikustea antzerkia. Super ilusionatuta. Bai, guk beti telebizaren ikusten Oso genuen. fanak ginen. Eta errepente, biga bat zeon erdin. Bai. Eta ez genuen ezer Ez dirun ezer ikusi, osea, tokatu zitzaigun biga bat gura aurrean. Zilan aurren. Bakarrik akusain ikusi genuen gesterezkaiatatik. Eta ama! Beste ez esperatzeko ezer, goratzen nahi. Baina, bueno. Beldura ematen zigun, beldura Bai. ematen zigun. Baina ondo pasatu genu. Eta, bueno, bukatzeko, aipatu ditugunetatik, lauteiatu. Ja, nahi Olentzero. Olentzero. Opari asko karri Olentzero. Entzuten badit, horregatik entzuten... esan. Horrega. Ze tramposa. Baino, nahi Olentzero. Olentzero beti lehenengo. Olentzero, buru handia. Bueno, muxu bat. Bueno, muxu bat. Mua. Aio. Aio.